Kaixo, bueno, honeare aiatu da etxetikan korroska, Rozion bitartez. Muxo handi bat, Rozio, eta hementxe zure puntua erantzuna. Mexiko hiria da, leku bai ederra, arte, historia, kulturan, badu karakterra. Jende koloretsua, bixia, piperra, oroimen astintzea, nolako plazerra. Koloreztatu dezu gaur nere bunkerra. Koloreztatu dezu gaur nere bunkerra. Bueno, eta kateakin jarraitzeko, Xabier Elgarrestari botatzen dio nik puntua. Hola, xe dio, Xabi. Zer dazuk faltan gehien botatzen dezuna? Bueno, ba, hoxe, animo guztioi eta besarka destu bat. Agur.